Udazkena zen eta mendiarteko herrixka batean lanean ari ziren baserritarrak. Han, goiko mendian, erabat aspertuta zegoen Inazio Artzaina. Ze aspertuta dagoen? Artzainak gezurretan esan zien baserritarrei. Lagundu, otsoa datorrela! Baserritarrak korrika joan ziren laguntzera. Baina, han ez zegoen lotxorik. Hau ezurtia. Handik egun batzuetara, Inazio Artzainak baserritarrei deitu zien berriro. Lagundu, otsoa datorrela! Baserritarrak laguntzera etorri ziren, baina ez zegoen lotxorik. Hau ezurtia. Inocente, txakurraren bustan atente. Baserritarrak oso haserre itzuli ziren bere lanetara. Handik egun batzuetara, otsoa benetan etorri zen. Inazio Artzaina deiadarka hasi zen, baina baserritarrek ez zioten